Horazena bezietan egoten dira klasetik urtetzeko, patio erauzten eta partidua jokatzeko, futbolera jokatzeko eta asko disfrutatzen ginen, horazena lagun guztiak egoten dira futbolan jokatzen eta bestera batera gaur egun bestera batera disfrutatzen dugu futbola, baina orduan jasateko oso ondo disfrutatzen ginen, asko disfrutatzen ginen eta lagun asko egin dugu eskolan, kuadrilla ikastolak dator eta bizitzen oso polita dugu hemen ikastola. Guk bersoak ikasten duzen, berso zaharrak arberi eskerrak batez behen eta hori bai makina berso zahar ikasi duzen eta badago bat oso ezagute guretzat Mina Gorriaren berso guretzat oso ezaguna ez dakit jenean zato ematen dugu ezaguna da baina gora, dukasunak izan ikastolan bizitako bersoekiko harreman horrek niretzat asko markatu den duela.